Ainoa, ez que zu oso ohituta zaude prentxaurrekoak ematera, ez? Galtzen nahi zoitura, Bai. Ez da sekula galdu behar. Hori ez da... Bada espada. Baina momentu batean sentituko ziren zure etxean bezala. Zazula tentxa, Ez aitor. Baina, bueno, bale, bai, erosiko izut. Gaur, etorriko zanarekin. Bai. Venga, hau Ainoa! Zure estimulazioa dira. Bitu, zu jarri Haupa ekipo, pasatzen utziko mesedez. Ez, barkatu. Hau da, beti berandu zinera iristen dena bezala. Barkatu. Listo, ja zeno prest. Bai. Ainoa, kaixo, gure kaixarako mesedez. Ze kotxe daukazu? Marka? Bai. Ez, nire despistea hausia. Beltza, handia, familiarra. Baina, kristalak beltzak ditu atzekoak? Bai. Noiz baitin dituzu litxorreriako kotxearen atzeko alde batean? Honetan? Bai. Ez, honetan ez, hau duela lagurtetik ona da. Kotxe batean, bai. Kotxe batean bai, Bai. kristal beltzak dituen? Ez, gara hartan ez zauden. Denen biztaz? Baina oso jun zegoen, Ainoa. Vale, venga. Bueno, Beste inork ez du galderak. Osa, kristal beltzak uste debekatuta zaudela, zertan ibizak. Atzekoak baimenduta daude. Ah, bai? Bai. Ai, ez Bai. genekien. Bai, Ez bueno, genuen ez. nik neri ala esan didate. Bai. Nik lagun batzu ditut atzeko kristal beltzekin eta baimenduta Baina daude. antxokoak ondo zagutzen genituen, Bai. lasai, ez zegoen, beldurrik. Ainoa, kaixo. Berriro. Gabon, gure kaixatik. Bai, Gabon. Ze portzentaia esango zenuke da hola Euskal Herrian feminismo ulertzen ez duena? Handia, eta esango nuke feminismoa zenbat eta gehiago ulertu, gehoz eta jende gehiago dagoena, eta feminismoaren kontra dauden asko, edo feminismoaren kontra benetan daudenak oso ondo ulertzeutela feminismoa, eta horrari daudela kontra. Uste dut badagoela denetari. Pentsatzen dugu asko daudela kontra ez dutelako ezagutzen, ez ezagutzen dutenak bai. Hori okerragoa da, kasi, Bai. Beste inorrez, Ainoa, kaixo Gabon gure kaixatik. Gurasoek noizbait harrapatu zaituzte piripi? Bai. Eta zer egin zenun disimulatzeko, edo etzen disimulatzeko? Disimulatzeko ez. Ez. Oso piripi nagoen. Oso poropo zeunden? Oso piripi. Ez ni poropo ez Poroko ez dirit. Harrapatu zintuzten da, jazta, kastigua. Bai. Bukatu da prentxaurrekoa, tokatzen zaizu agurtzea prentxaurrekoa. Bueno, agurtzeko esan didatenez, guztioi, agur. Osona!